hau, ondo nola egin behar? Baina bakitzu Nikolak horik ez detela inoiz erabili. Bale, egia da, bale. Baina guk jarri nahi izan zaitu gaur, tesitura ondan nola julen. Makila atente hartuta. Hau ez duzu makil batekin honela egin, baina zuk bideo asko eta asko hasi dituzu. Bai, hori bai. Eta nola astea? Haino nik itet mobila eskuan heldu. Ez que bezo luzia dakazuleko. Ez que nik usteet, mobila gertu mantentzen ez, zeren nola, gutxi ikuste zait. Makinik ez dugu behar. Ez detoi esan, baina esan, mobila gertu mantentzen mazu, bintzat aurpegi bakarrik uste zaizu, eta bintzat aurpegiko imperfekzio bakarrik. Gehiago erakusten mazu, ja... Imperfekzio asko. Orduan... Adibidez, nik aldera bat, papa da... Pisatiximatzeko... Nik ebaitu da berdinak, alden ez nekan, zarekin hasi nintzen ez nekan. Plano hau hemendik hartuta, oso itxusia beti, trukoa dago hemen, txak, goitik. Beira selfia irua batera. A ver. Txak, oso ondo, hola Julenekin, gola diotza! Zatu Julen! Xeri zara nola baitere beste bi eduki sortzaileren ondoan. Nik apunte txiki bat inberdet, esan ez dute arkazisek nola atatzen papadia zatatzeko. Oida. Gaur egun ez dira arkazisek ateatzen selfie kamariekin. Hau da, selfiesek gaur egun ez dira ateatzen selfie kamariekin. Ateatzegia atzeko kamarakin. Eta nola? Buelta ematea eta hola. Bale. Generazio aldaketa izan da, milenialak bai ateatzen genuen, aurreko kamarakin baino egin baten etorri dira. Zetak. Gen Z eta alrebesite dut. Bai. Jarri behar da mobila, buelta eman da. Hortik ikusten naiz, Hola. Bai. Bueno, dena dela ere. Apunte nintzen bat. Honintzak ere nolabait edukiak sortzen ditu bersotan. Eduki bat hor sortzen da. Zu definitzerakoan Ola Julen zure izenaren azpian ze idatziko genuke? Ola Julen. Zuzaia. Edo Julen Hernandez, youtuberra, eduki sortzailea, komunikazio ardura. Nik kazetarien izela esatez, eta gero ja horrekin lase galditzen nahi. Baina gero ja norbaitek galdetzen badado gehiago, nahiz berka eduki sortzailea, komunikazio lanetan ibiltzen ez nire lanean, danetatik pixkat ez. Eta lehendabizikoa espada ere, lehendabizikoetako euskal youtuberra izan zinen? Nik uste. Euskal Herrian, ze... De la mano jun izan beti. Hori bai, ni hasi nintzen 21 urtekin, emeritzikin, eta hau hasi zan behatzio 10ekin, 11 urtekin. Baina nik uste, zuzte hasi zinen, 2011 amabi, hola. 2011. Ni hasi nintzen edukia sortzen interneterako 2012 urtean, neon karrerako bigarren mailan, eta nik uste jende asko Euskal Herri mintzat etzeon. Hemen dauzkagu eserita elkarren ondoan, gure Euskal Herriaren historiako gure lehenabiziko bilu. Nola okurritzen zaizu? Ze momentutan esatezu? Nik komunikatze, nahi dut sare sozialetan edo YouTubeen komunikatzaile izan. Nik uste pertsonako itza motivazio desberdinekin hasi dela. Nire kasuan izan zen neon kazetaritzako bigarren urtean, eta, nahi nun probatu, nola funtzionatzen zuten kamerak mundu, multimedia, audiovisuala editatzea, eta karreran, indikan bigarren mailan hori zuten erakusten. Orduan, estatu batutako youtubera jarritzen ditun, nik etxean banekan kamera bat, eta zen ni hasiko naiz hauek imitatzen agertzen muzuan. Eta hasierako bidea dira terrorifiko gaino, jo nintzen ikasten gidoi bat noliten dan, argiztapena, edizioa, eta gutxinaka jontzan gauza aldatzen, gero ez da jarraitzaile gehiago, eta ja, 2015an hasi nintzen honetara dedikatzen. Honta, 2015an? Bai, justu, izan zen masterra eta praktika bukatu, eta azaroan hasi nintzen ja eduki sortzaile bezala, eta martxoa apirilean hasi nintzen honekin guta-gutarraken, eta ja danan astu zen, eta honekin ebai. Baita, ez que de la mano. Denok elkarrekin. De la mano. Lana oso ondo. Bai. Zure ezkontza zer moduz? Zorionak? Oso. Gora bihotzak eta gora ezkon berriak? Oso. Oso ondo, egia esan. Ezkontzan izan da, zerbait, urte askotan sare sozialetan, bikotana ez duguna kontatu, zeren gure inguruan youtuber eta eduki sortzaile asko bere bizitza kontatu izan dituzte, eta gero erlazioa bukatzen dianean izaten oso momentu gogoratzen komoa, eta guk erabaki genuen hasieratik ez kontatzea. Eta ja duela urte batzuk kontatu genuen, eta ja ez dakitzen bat urte goganez, erabaki genuen, que nos casamos. Eta... Por ejemplo. Berez, ez da nola izan, ni makurtu nintzan, izan zan Finlandian, en el círculo polar ártico, eta maiatzen ezkondu ginen. Definitu hitz gutxitan zure ezkontza. Izan zan euritsua, oso polita, eta akzidentatuare, bai? Bai? Mutiko bat bukatu zuen urgentzitan. Porque danazteon euriz bustita, eta ja gaueko ez dakit zorduk iritsizianean, eta autobusa etorri zanean gure bila, esan zuen, momentuak komunean akorrika, juntzan komunea, erorin zan, eta raka dana irikita, odola, nien nintzen enteratu, nien tatuaje egiten egon.
Tatuajeak... Zure ezkontzan? Eraman genituen bi tatuadore ezkontzara. Eta, bueno, nire gurasoekin zituzten tatuajeak, nire bikotean Joakinen gurasoak egi tatuajeak. Ezkontzara bi tatuadore eraman genituen, eta jende hasi izan tatuatzen, eta, karo, nola, ezkontzan eria zan, pues, ni nekan hor autopista... Lentasuna. Lentasuna. Eta ja, hori, justo, izan ziren ja, gaueko 11ak autobusa etorri zan, mutikoa juntzan area, erori izango zinean enteratu, eta momentu hortan, tatuaje etea jun ginen. Eta jun ginen, Izaskun Moiano, Miriam, Nera Reparaz, eta ni, lauak. Eta, bueno, genekan papertxo batean, tatuaje ideiak, eta Izasen izun tatuaje, bueno, Izaz da bil azkeneko 3 urtetan esaten, benga, txikos, tatuajein behar deudana batera, gure laguntasuna erakusteko, zen karreratik eramaten geha Eta aurkituzun limoi edo naranja zatia, eta esan zuen, venga, guazten hau tatuatzea dana, por la media naranja, pues nosotros 1/4 de naranja cada uno. Eta danakin genuen hau, eta korrika eta presaka, eta gero autobusa, eta gero enteratu ginen urgentzitan. Batzuk urgentzitan, eta beste batzuk tatuajeak. Eta beste batzuk anestesia hautak. Haien arteko laguntasuna beti ererako hor gordezera nola baita. Bai.